Adrian Zelaia, zer azpimarratuko zenukezuk esandakoaz? Bueno, nik hasieran berak egin dugun komentario bat gustatu jat, guk behin baino gehiagotan esan duguna. Hau da, nik ustot Helenaren gestinoan oso ondo baloratu behar dela hasierako estrategiak. Batez behin, gogoratzen bazari, Gipuzkoa izan zalako, lehenengo administrazioa esan zuena, zergak ikon behar zirela. Zerga sistema egokitu behar zala egoera berrira. Eta egoera berri horretan zerga batzuk ikon behar zirela. Hori eskandalu bat izan zen. Claro, bildu da, ez dakiz ere, eta egon ziren kritikak alde guztietatik. Aldaketa hori egiten hasi eta hortik oso gutxira, Europatik dator agindu bat, Espainiako gobernuari, kanpainan izan dozuna, baina zergak ikon behar dituzu. Zergatik, tirurik ez dagoelako, zergak ikon behar dituzu. Eta Espainiako gobernuak izan zergak ikotzen. Eta gero izan mugitzen Alderdi Sozialista. Zergak ikon behar dire, ordura arte ez ziren ausartzen. Eta gero Bizkaiko alduna nagusia eta foru ogasuna, eta azkenean danak. Eta horren ondorioz lortu da, herri honetan behintzat konzeptu horren inguruan gutxieneko konsensu bat. Hala, behintzat defizita ez sortzeko behar den neurrean zergak igon behar direla. Eta hori izan zen da, behintzat oso bea punto importante. Desadostasunak dagoz, zen bat igon behar ziren edo zertarako, baina gutxieneko konsensu horren jatorrean Elena Francoren gestinoan dagoela, hori argita garbi. Bueno, Adrian Zelaia, Ekai Zenterrek Bizkaiko ekonomiaz liburua gaur bertan jaso duzuna, eta gaur bertan azpimarra ekarri duzuna, eta bertan laburbiltzen da, izenak dioena bai, baina zer gehiago. Bueno, batez bai, orain arte Bizkaiko ekonomian aztertzeko egin diren lanak lan batzuk egin dire, baina oso deskriptiboak izan dira. Eta guretzat hau da, edo nahi dugu izatea, lan hildo baten hasiera. Lan hildo hori izango litzake deskriptibo behar den neurrian, baina gure dugu bai valoratibo izatea eta propositibo nahi baduz. Eta horretan hasi gara murgiltzen, eta uste oso lan interesgarria dela ikuspegi horretatik. Ze baloratu duzue eta ze proposatu duzue honetan? Bueno, zeo zer aukeratu behar badugu, nik aipatuko nuke oso deigarria dalako kultura ekonomikoari buruz egin dugun balorazioa. Batez be, aztertuta hemengo lurralde historikoak gura oso, Bizkaiko egoera, Bizkaiaren eredua oso berezia dalako alde horretatik. Bizkaia bakekzu historikoki, ikuspegi produktibo batetik, oinarritzen da, ezkerraldean sortu zen industria astunean. Eta momentu baten, oin berrogei tamar urte, eredu produktibo hori krisian sartzen da, eta ez bakarrik Bizkaia, eta Euskal Herrian garapen ekonomikoa azten da oinarritzen egitura produktibo berri batean. Enpresa txiki eta ertainetan oinarritutako egitura berri horretan. Zentzu objektiboan, neurri honetan, Bizkaia ez da horren diferentia. Baina kulturalki bai, batez be Bilbo handiak Bizkaian duen pisuagatik. Orduan, objektibok ikusita eta kontrarratzen badugu Bilbo handiak duen pisu horren, gura gozu, kultura, gizartea, egitura, eta horretan, arlo horretan, zerbitzuek, energia enpresak, administrazioak eta banka duen pisua, hor dago nolabiteko desoreka bat, Bizkaiak modu baten edo bestean konpondu behar duela. Konpondu behar duela, nolabait etorkizuna ondo enfokatzeko, eta nolabait lotzeko kultura ekonomikoa eta bere ekonomiaren behar objektiboak. Hau zer da, serie baten hasera, honek izango du jarraipena... Serie baten hasera, hemendik aurrerako lanak, alba dugu, espezializatuagoak izango dira. Arlo konkretuak hartuko ditugu, berrikuntza, sektorea, industria sektoreak, eta bar. Bizkaia zuen liburua? Joango gera aztertzen, joango gera da liburuari buruz emango diogu gaur ekarri duzu, ez dago ikusteko aukerarik ere izan, aztertuko dugu, eta datorren astean izango dugu apur bat gehiago sakontzeko aukera. Adrian Zelaia, eskerrik asko gurekin